Kaixo, Gabon, Euskal Telebistako ikusentzule guztioi, Sevillako Sánchez Pizjuan futbol zelaitik. Espainiako ligako 16. jardunaldiko norgehiagoka jokatuko dute gaur hemen Sevillak eta Athleticek. Zurigorrientzako neurketa garrantzitsua izan ere, lider jartzeko aukera daukate gaur Jainkesen mutilek hemen gailenduz gero. Eta behin Athleticena aipatuko dugu, ez dago inolako ustekaberik eta Jupp Heynckesek espero genuen 11ko aterako du. Iñaki Lafuente atean, Felipe Lacruz Bales eta Javi González atzealdean, Javi Gonzálezek ezkerraldetik jokatuko du eta Felipek eskuinaldetik. Zelai erdian Tiko, Orbaiz, Zalkiza eta Yeste, eta aurrealderako Etxeberria eta Urzaiz. Bena, hor ere ez dago inolako ez ustekorik. Notario atean, Niegus, Javi Navarro, Pablo Alfaro eta David atzealdean, zelai erdirako beste laugizon, Gallardo, Podesta, Kaskero eta Freddy, eta aurrealdean Reyes eta Moises. Eta Victorrek edo Davize kontrolatuko du baloia. Oso pasiona eman dio Reyesi kontu zarriskua. Athletic en contra, Reyes eta Iñaki Lafuente. Cornerera bidali du baloia. Teo Sasunan, duela bospasei urte. Moises bera ere bai. Orain Sevillarentzat aukera, Gallardo eta Iñaki Lafuente eta sekulako geratua egin du Barakaldoko atezainak. Berriro ere arriskua. Athletic en contra, Gallardo erdiratu eta kanpora. Hori aukera, hori alperrik galdu duena Sevilla. Ismael Urzaiz. Oso jokaldi polita egin du oraingoz, baina ea ba eragingarria den Yesteri eman dio eta ezin izan du baloia ikutu Fran Yestek, baina aukera ona izan zitekeen zurigorrientzat. Bai. Urzaizekin jokatu Joseba Etxeberria, jaurti egin dezake el gol bertarak, alaxe da eta Notario. Indar handirik gabeko jaurtiketa izan da eta beraz ba ez du arazorik eduki Sevillako atezainak. Eta badoa tuterakoa, Urzaiz errematerako prest. Javi Gonzálezek jaurti egin dezake, eskuinez jaurti eta kanpora. Ikutu egin du baloia Notariok eta hortxe du aukera Reyes. Reyesek oso ondo jokatu du Kaskerorekin eta kanpora. Kaskeroren jaurtiketa. Baina epailei askotan hori gertatzen zaie. Ausardiarek ez orain Yestek atera du eta urrundu egin du baloia Notariok, baina hori aukera, hori Athleticek izan duena. Azkenean Nafarrak berreskuratu egin du eta bukatu da lehenengo zatia. Orain txepertan adirazi du lehenengo zatiaren amaiera Eskinaz Torresek, baina Juanan hori aukera, hori Athleticek izan duena, eh? Argi jokatu du bai. Fran Yestek falta jaurtiketa horretan. Bai, eta lokartza Sevillako jokalariak horre ez da dinalte eskatu, ezian un kokatu, nik usten dut posible duela ba, Yestek ateratzea. Hori egin du eta gertatzen da atezaina oso ondo egon dela, ikusi duela jokaldia. Bat egitea gehiagizkoa da. Atera du Fredik, prestatutako jokaldia eta gola. Moisesen gola Jaun Andreok, bigarren zatiko hirugarren minutuan. Lehenengo zatian komentatu dugu, faltak ateratzeko garaian, gora oso ondo egite zutela, baina behetikan ere egiten zutela jokaldia, eta hemen ikusten da, ez? Aspaldian talde askori ikusi diogun jokaldi bada, oso gutxitan barrora sartzen dena, eta hemen ere bidean joan izan balitz, igualetzen sartuko, bidean dijoala bat ikutu eta sartzen da. Eta Bari Lacruzen falta horretan, azkenean gola etorri da. Hala da, bai, zuk esan duzun bezala, falta zeharo inozoa eta ondoren gainera ustekabean harrapatu du Sevillak Athletic. Bere taldea aurreratu egin delako markagailuan, bat eta huts eta bigarren zatian gaude jada. Anda David, area barruan sartu erdiratu eta kanpora. Hori aukera, hori Moisesek izan duena, jokaldi polita egin dute gainera Sevillakoek. Ikusten du hortikan arrisko etortzeko posibilitatea dagoela, eta igual zalantza daude, gora egiteko. Ismael Urzaiz, Joseba Etxeberria eta gola! Jaun Andreok berdindu egindu neurketa, berehala gainera Athleticek. 9. minutuan Sevillak bat, Athleticek bat, eta jokaldi polita egin dute zurigorriek, Juanan? Bai, jokaldi polita, hor neurria jokoskanpokoa da. Horri neurri hori ondo utzi diote, hemen ikusten da. Hor dago, zaila da hor noiz dagoen, noiz ez dagoen ikustea. Batez ere David sartzen delako, Joseba Etxeberriak aurre egiten duen bezala, ez? Ez du pitatu, ez du marrazaina jaso, eta bere aukera ona, Urzaizek eman joan aukera Joseba Etxeberriari, ez du barkatu eta berdinketa etorri da. Jokaldi aparta Ismael Urzaiz, ez golak sartzerakoan bakarrik. Pase ederrak ematen ere badaki eta hortxe izan duzue horren adibidea. Ea zer egiten duen Pablok, momentu zetzaio inorre irten, pase osona, eman dio Reyesi, Reyesek jaurti eta gola. Javi Gonzálezen errua. Javi Gonzálezen errua da.
atzelari guztiak ateratzen dira, jokoz kanpo usten dute, eta Javi Gonzalezek ez du jarraitzen lerro horri. Gelditu egiten da begira, eta aukera ematen usten dute, aukera ematen dio Reyesi ba jokaldia egiteko. Oin, gero bukaera ona, bukaera oso ona. Oso jokalari trebia da Reyes, eta zoritxarrez jokaldi horretan erakutsi du bai. Pasea ona izan da, Pablorena. Ez zaio inorrere atera Pablo Lisa movimentoa, zein falta da hor ikuste iruditan ez deguna ikusten Javi González. Bai. Iñaki en la fuente izkin egin eta gero ezkerrez ederto sartu du baloia sareetan Jose Antonio Reyes 18 urteko gazteak. Bi eta bat beraz, berriro ere Boste Zurigorri aria barruan errematerako prestandatiko Urzaiz eta gola! Berdindu egin du partidua berriro ere Atletikek eta gol polita sartu du gainera Ismael Urzaizek. Aurre hartu die tuterakoak Sevillako atzelari guztiei, Tikoren pasea ere ona izan da eta bina beraz Sevillak bi, Atletikek bi, bigarren zatiko 22. minutuan. Bai, horre sekulako erremate atera du, baloi ona da, oso ona ipinitakoa, utz egiten dute erdi, urruntzerakoan, eta hor Isma Urzaizek bere maila erakutsi du berriro. Leku hartzen duenean, baloiari norabide aldatu, eta beti atea asmatzen du, oso ondo. Niegusek aterako du alboko sakea, luze atera ere, handa area barruan Moises eta Carlos García, kontuz, eta Reyes. Reyesen gola. Estu hasieran ondo ikusi. Zer partidu. Eta hiru eta bi. Zer jokaldi inoso. Hartzen due baloia Moisesek alboko sake batean. Orpoarekin ezin duenean zertxo ere egin. Orpoarekin erdiratu egiten du, erdiratu, atzea botatzen du. Eta argi beste bere laguna. Hemen ikusten dugu oso zaila horti jokatzea. Oso ondo babestu du, oso ondo babestu du horre Moisesek, orpo zikutu. Nola jotzen duen. Gaizki. Belaunarekin ustu dut. Bai, gaizki jota baina barrura. Ezin izan du La Fuente gezertxo dira. Hor pos, eta ere rematea ez dakit pa. Tibiarekin, no? Zenekin egin duen, da botea egin, da uste gabean harrapatu bat esan eta ezin du gezertxo ere egin da. Eta iru eta bat, o iru eta bi. Iru eta bi. Aurrera egin du Durangarrak. Kontuz, eta azkenean Mostu Kaskerok eta aukera ezin hobea eukiko du orain Moisesek laugarrena sartzeko. Area barruan sartuko da Moises, jaurti eta kanpora. Zuen, orain bitxolak izako sondo otik hori, ezkerro eta kanpora. González ezik, gainontzeko guztiak aria barruan edo aria inguruan, atera du otikok. Atletikeko jokalari ugari, baina momentu zezin tekinik atera, Urzaiz, eta gola! Atletiken hirugarren gola ezkerrok sartu du, sekulako nahastea Sevillaren area barruan, eta azkenean Errioxarrak hanka sartu eta saretara bidali du baloia. Bagenion oraindik astia bazegoela Atletikek ezin zuela etxi, ezin zuela amore eman, eta azkenean lortu dute bai Zurigorriek berdinketa. Hortxe duzu errepikatuta. Hor deneti dago, lehenengo jokaldian deneti dago, epaila gutxi gindu, jarraitu du usten azkenean, uste gabean sartu duan ezkerrok eta barura. Oso ondo gainera ezkerrok lehen esan dugu, neurketa kaskarra egiten ari zela, bigarren zatian Jainkesek sartu duenetik, baina ba. Bartzelonan egin zuen bezala gaur ere gol garrantzitsua sartu du. Arriskoa handiak hartuz eta merito handiko eta puntua da. Etxetik kanpo hiru gol egin behar esaten dira. Bukatu da neurketa, eta agian hori ere beste irakurketa izan daiteke, ez da Joanan, tamalez, etxetik kanpo hiru gol sartu eta hala ere ezin irabazi, ez? Bai, baina etxeko beste hiru egin ditu, eta ez du galdu, hori ere beste irakurketa da, ez? Segun undikan heltzen dan, nik uste irakurketa egin behar dela positiua egin behar da, azkeneko momentu arte borrokan jardun duela, beak Jainkesek ipini ditu zelaia ipini beharrekoak, eta jokalariek ondikita gehiago, eta ba, baloiak oian ipintzen diranan, arriskoa sortzen dutela, ez?